Miruaitz pilotalekuan, mutrikukoan markatu bai, arrazoi, ez da egin dakaten burua. Eta ja gaurko jaialdiak azteagoaz, lehenik eta behin nesken partida, aspaldiko partez, egin nuain kamaratik kanpo hitz egiten, azkenekoa markinan izan zen, ustailak behatzian, hane ginen Felix eta Bilok, eta gaur aldaketa ditugu, hasiera batean Eneritz Lizardik jane harritua handiakin jokatu bertzun, baina lesillo bat arteko berekin Naia Kalbo jokatuko du, berez aurkari izan bertzun Naia Kalbo, eta urdinetan aldiz Maite Ortiz de Mendibil eta Izaro Arbe izangoa berekin pareja iten, eta ja aurkeztuko ditugunez, nik ere nire bikotekidea aurkeztuko du, Felix, Gabon, eta ongi nesken partida berriz berotzen juteko, eta gero berezitasun bat, gero azalduko dugu ze berezitasun izango gaurko jaialdiak, partidak 15 puntuta izan berrien, 2 set eta jokatuko ala, eta horrek bai beste bizitasun bat emango jo jaialdiai. Bai, bueno, hone modan da, ezta, 2 setetan jokatzeko, claro, igual lehenengo zeta, hiruazte modu batek, aukera duke bestia, hiruazteko urrengo zeta, da orduan, hirugarna jokatuko lauke. Gaure, partiduan, inoiz juten da, hartzen daue pareja batek, hartzen daue igual bentaja handi bat, eta gero azkenian, ez da, biztozia da, ja bentaja horretan azkenan juten da, eta hon ez da, emozio hori partiduk, eta set eta, bueno, ikusten dena da, inoiz batak iruaziaren, beste aukera dukela ozta be, iruazteko. Eta hemen nahi dia aurkezten berezia bai, banan aurkezten jokalari jai, pilotari jai, lehenik bikote gorridunak Eneritz Lizardi aurrelaria eta Naia Kalbo atzelaria atera dira, eta orain Maite Ortiz de Mendibil atera da, eta orain Izaro Arbe ari da ateratzen. Haude, ni egon naizen bi jaialdietan, hemen ikusi. Banan aurkeztu izana pilotalia. Bueno, zein duzu, banan jokatu bela? Ez, banan aurkeztu dituzte. Bai. Normalia laurak batea eta... Bueno, zoze diferentzia, ez da, bueno, hori leko askotan itzen daue, baitza osotzeko pelotarixek mutile jokatzen da honien, banan hori itzen daue, eta bueno, hone sistema lehenengo zitzen da, baina normalien leko askotan itzen da horrela. Hor ditu bikote gorriak pilota aukeratzen, txanpona gorrien aldeko irten dela dirudi. Hori moten da bai. Eta hor, ea partida noiz hasten den, gogoratu nesken partida 15 puntutara izango dela, eta gero aipatu bezala 13 puntutako 2 set jokatuko dituzte gazteek, eta seniorrek 15 puntutarako 2 set, eta talde bakoitzak set bana irabaziz gero, 5 puntutako azken set erabaki horra. Bai, horrela epini du eta, bueno, horrela, lehena gu inoiz horre Donibane Loitzunen da jokatzen du nien, hirugarrena izan zen, 10 ez da, ze, karo, bostea pare bat faio itxema duzu nervioso, oia hirugarren zeta sartzen dena, eta gero azkenien igule erratzik guten da. Hasi da partida eta jada urdinek egin dute tantoa. Orain gure teknikariak eragozten digute partida ikustea, berehala lortzen dituzten arazo tekniko horiek, eta hor doa Maite Ortiz de Mendibil sakearekin, erantzun Naia Kalbok atzera eta tantoa gorrien aldeko tantoa. Bai, Izaro gita gutz kantxear dizen sartzeko moduan eukideu, baina ez da sartu eta gorria tanto. Eneritz Lizardi sakerako prest, atzera sakea, erantzun Izaro Arbek,
Atzetik 8 zenbakitik Naia Kalbok huts eta Urdinen aldeko beste tanto bat. Urdinak 3. tantoa egin dute eta gorriek bat dute. 3 eta bat Urdinak aurretik 15-erako partida. Baina arrebes jokatzen da, Naia Kalbo aurrian jokatzen da eta Eneritze atzian. Bueno, vale, Ordezkoa ipini da, baina bai. Vale. Eneritz Lizardik erantzun, atzetik, ez da iritsi Izaro Arbe eta kantoa gorrientzat. Eske jaikixien da oso motza, zain ondaz Izaro eta jaikixien justo aurrien erotzat, eta ez da llegaue pelotiei. Hemen gaude 11. zenbaki parean eta nekez ikusten dugu partida hemen. Sake polita erantzun 7tik Izaro Arbek, ongi sartu Naia Kalbo, atzera eta gora. Zepena, ez da, hemen pizkata altzau eskero peloti, sari neko behien da eta gora juten da. Laugarren tantoa Urdinentzat, 2 daramatzate gorriek. Ordoa berriz ere Maite sakerako prest, atzera. Ez da sartu Naia eta Eneritzek erantzun. Ongi moztu pilota eta bien tartean ongi. Bai, oso ondo bota dau. Ikusi dau Izaroa neko atzien dagoela eta bizi bitxartea bota dau, oso ondo. Pilota gainera ongi moztuta. Hor da Naia Kalbo sakea egiteko prest. Ongi erantzun Izarok atzera. 8tik ongi hartu pilota Eneritzek eta Maite sartu nahi izan du, iritsi ez pilota hori hartzera eta launako berdinketa. Bai, kompetitu doi, launa, eta bueno, ez da ikusten inoz ikusten bentaja hori hartzen dago normalien Izarok eta bai esperientzia eta edadi gisa duket eta orduan bentaja hartzen dut eta ez da izaten hartza, baina bueno, ikusten da, gaur beste modo batea jokatzen dauzela eta diko pareja ez da. Hor Urdinek beste tantoan, 4 eta 5 Urdinak aurretik. Ezin izan du pilota hor hartu. Erantzun Eneritzek, atzetik. Maite pilota hartu ez eta Izarok atzera. 8tik airez ongi hartu Eneritzek. Oso ondo, Eta hor Izarok ezin izan du hartu, eta ze ondo hartu duen hor pilota Eneritzek, 8tik airez. Bai, oso ondo. Kompetitu da bize partidua eta oso ondo. Naia sakea egiteko prest, Zabalera, Izarok erantzun, 7tik atzera, eta bote azkarrean horrezin izan du Eneritzek pilota hartu, eta tantoa Urdinentzat. Bai, bueno, ikusten Izarok esperientzia duke eta esker horman sarri botatzen da peloti eta hor esker horman ez da izten aina erretza sartzeko. Da gero, aparte jaikisi aurrien einena, ez da erretza sartzeko. 5 eta 6 Urdinak aurretik, goratu 15 puntutarako zeina. Saki eta eran txuri ez da sartu zesto barruan. Sake txarra egin eta zeinako berdinketa berriz ere. Atera ongi Naiak, Izarok atzera. Ongi erantzun Eneritzek, airez, Izarok ongi hartu. Atzera berriz ere, Naiak horrezin izan du Eneritzek barkatu pilota hartu. 6 eta 7 Urdinak aurretik. Eta hor jada ikusten ari gara pare bat pilotak jarraian, ja pilotariak ere berotu diren seinale. Bai, gero euren arte, txapelketa bat bineo gisa jokatu da, zeutu itxendi, bat abeste zeutu itxendi, orduan, ja bagiz, lasaio jokatzen da, Atzera Naiak, eta ezin izan du Izarok barkatu, Eneritzek pilota hartu, eta 6 eta 8 Urdinak aurretik. Partida oraingoz parekatua. Bai, hori nire ikusizta, parekatua izan eta hor da bize.
Ongi Nahiak airez, Maitek ez, hartu ongi Izarok, atzera, ongi sartu da Nahia, atzera Nahiak, Izarori, 8tik, ongi erantzun, ongi Eneritz airez, pilota hartuz, eta Izarok berriz ere atzera, ongi hartu du. Zelako pelota sartu duen. Pilota zaila, Izarok atzera, Nahiak ongi hartu 5. puntutik, pilota moztu eta Izaro heldu 5-tik atzera, Eneritzek 8tik airez, ongi. Izarok 7. kale eta txalo zaparra da. Ba, eske tantua izan da ikusgarrixe, zelako pelota sartu duen Eneritzek eta merezi izan dago tanto hori eitzi, Horatu 7 eta 8 oraindik Urdinak aurretik. Sakea Nahiak atzera, ongi hartu Izarok 8tik erantzun. Ongi Eneritzen erantzuna, Maitek ongi hartu, atzera gora. Lehen aipatu bezala frontoi altueraz laburra eta 8nako berdinketa. Hori azkenean pizka kontrola midezu, anaurrien hartzen duzunik, baina oso fuerte jota junda, atzera botata igual Gasteizen ez da olago zaraik egongo eta oitzute egongo di peloti asko altzetan da. Baina, habene bakotxa diferenti izatea frontoiak eta ikusi biko dau, ez da horren bestaltzo bir. Nahiak atzera eta berriz ere, gora. Pena, oso ondo jodo peloti gainabe eta mina itxeko moduen, atzera pasau, sari honez pasan, igula Izaro buruz gainetik pasako ban, 8 eta 9 Urdinak aurretik, Maiten sakea, ongi erantzun Eneritzek, Maitek kale lautikan pilota hartzerakoan, 9ko berdinketa. Kompetitu ostras, bat utz batzu peoten di, baina pelota ondo itxen dago eta horta jarraitxu izela. Sakea ona Izarok erantzun 8tik atzera, eta hor ezin izan du Eneritzek pilota hartu, 9-10. Tantoak txandakatuz. Hori ematen dauz da. Momento batean Urdinak eta daue tanto bi aurretik, baina berri du, horrez egin dago beste tanto bi, eta hor da bitze. Maiteren sakea. Nahia sartu nahi, baino azkenean kale. 9-11, 2 puntuko aldea Urdinek. 15 puntutara geroz eta gutxiago falta dute Urdinek. Maiteren sakea, ongi utzi Nahiak, Eneritzentzat, eta hori pilota errexoi, kale, 9-12. Kasualidad ez da, momentu honetan, momentu txarrenin, 3 utz jarraian egin dago, Eta pelota horrek errexoa zirudien. Eneritzek erantzun pilota moztuz, Maitek kale 10 eta 12, 15. Aki Eneritze faiu nundagun ez da, nik usten dut aurrela leixe jokatzen da biela, handa bola faiu, Izaro beste esperientzia badauge eta Izaro gartzen moda pelota beti atzera botatzen daut, sartu egeixa izan dago. Izarok atzera Eneritzi, honek atzera Izarori berrize, oso goria, ongi hartu Eneritze 8tik, atzera Maitere, kale, 11 eta 12 partida berriz ere erdi berdin duri. Nahiaren sakea atzera, ongi Izarok, atzera Eneritzek 7tik airez, kale. Ze pena. 11-13. Urdinak aurretik. Baina gogoratu oso jokalari gazteak direla eta meritu handia dutela. Ikusten da, azkenengo txapelketatik ikusten da, hobeto jokatzen da guzela. Nik uste dut egunetik eguna eta urtetik urtera jungo di mejoratzen edadikin, nik uste dut amendik 3-4 urtera kompetizioa izango da gogorra.
Maiteren azken sakea, 11-14 urdinak aurretik ondo moztu Eneritzek, Izarok atzera, Eneritzek zazpitik, ongi erantzun atzera, Izarok zabaletik, kale, 12 eta 14, gorriak ez daude amore emateko prest. Bai, Eneritze pelota erratzazta izen sartzeko, eta gero indarra bauke, da ondi humida, baina bauke indarra eta tanto indau. Nahiaren sakea zabalera, ongi erantzun Izarok, nahiak amagoa egin, baino Eneritzek zazpitik, pilota moztu, Maitek ongi hartu, atzera, barruan, 8tik ongi Eneritzek. Ondo Eneritz. Izarok atzera, 8tik ongi erantzun, nahiak airez, 5tik atzera, Izarok bote azkarrean ez, 13 eta 14. Ikusten da, on partida, ematen da jamaitxu bibera eta bestiek responditzen da, ondo jogatzen bisek. Eta honet tanto bigarraia entzema dabe, mentxo ez. 13 eta 14 urdinak tanto baten faltan, baina ez da etortzen, Izarok ongi erantzun sakeari, eta hortxe, konfiatu da. Pena. 13 eta 15. Maite Ortiz de Mendibil eta Izaro Arbe Garaie, Eneritz Lizardi eta Naia Kalboren aurka. Partido polita. Bai, oso ikusgarri oin arte jogatu deni partidodik onena. Da emozi, motzea eskaleko momentu arte, emozi onda, eta, bueno, ikusten da, Izaro esperientzia gehiago dukena, ze oime hain gogor jobiarri errebezakin, junda aurreko partea botata, bizen erdire botata, eta ezkenean tanto indau. Bueno, orain elkarrizketak izango ditugu Juanluren bitartez, gure bi garaiekin. Juanlu, prest dituzunean, Izaro eta Maite prest jartzen diren Juanlurekin. Juanlu, zurea da hitza. Hemen gaude txapeldunekin, sorionak, Izaro eta Maite. Bueno, partida oso gogorra izan da. Oso politxo gaur, nahiko parekatu da, nik uste partido politxo da. Azkar apurtzen zuten partida, baina gaur... Ondo eta... Pelota bere uste du, frontoi bale... Frontoia ezagutzen zenuten edo... Frontoi, bueno, aukerak uste dut, fronto txikitxu hau eta pelota bere igual motel hau eta... Aurkariak nola ikusten erratza osartzeko, ezta? Bueno, ondo, eta... Baina, esatu dena, ze pasta patxe? Hauek izan dira txapeldunen ditzak hemen, irua hitz frontoitik. Hortxe bi irabazleen hitzak, mil esker Juan gatik, eta orain gazte mailako partidako jokalariak berotze ariketak egingo dituzte. Feliz, atxeden bat hartuko dugu eta minutu gutxi barru hemen izango gara berriz zuekin. Gaurko partidaren laburpen txiki bat egingo dugu, aspaldian ez genuela olako partida politik ikusten emakumeko kategorian. Bai, bueno, ja ez da, laugarren aldez jogatzen dagoela, usten dut. Eta nik usten dute parte horik politxena jogatu dagoela gaurkua, ezta? Emozionante izena, azken arte nik usten dut esperientzia pizkat hartzen dauzela, ondio gaztie dira, eta hemendik esaten dagoela, 3-4 urta, nik usten dut edadekin hartuko dago esperientzia gehiago eta indarra gehiago dago, eta nik usten dut partida jogatuko dagoela, ez amamos tantola, gogorra bo. Eta gainera hori, ikusten dugu laugarren partida dela hori bai, lehenengoa izan zen Durangon, bigarrena mistoa Andoainen, Markinen urrengoa eta gaurkoa laugarrena Mutrikun, eta konfiantza hartzen ari dira, jokoanen konfiantza ere izaten ari dira, akats gutxiago egiten dituzte eta hori landuz gero etorkizun oparo izango dute. Bai, ondi, umia dira, 12 urte duka gitxigora bera, eta 12 urtekin nik usten dut, muti jepe, ez neskak, muti jepe ez pentsago horren beste jogatzen da honik. Asi que nik usten dut etorkizunen badagoela, eta hemendik urte batzu eta euro izango dira referente, umiek ikusiko dago euro jogatzen, 16-17 urtekin jarraitzen badago jogatzen, beste esperientzia bat egiko daue, da beste modu batera jogatuko daue, eta izango de partida kompetitua, ez da?
ezta? Da nik uste ja umik eta ja ikusiko daue beste gauza bat. Bueno, gazte mailako jokalariak berotzen duten bitartean guk atxeden hartuko dugu eta pare bat minutu barru etorriko gara. Orain arte, ikusentzulei. Amairu, bost.
Gabon ikusentzulei, xistera.euseko atariko ikusentzulei, gauez Mutrikuko Miruaitz pilotalekura etorri geha, eta orain gazte mailako partidakin hasiko geha, orain aurkezpenak egiten ari diara, Jon Bidondo aurrelaria Gorriz, eta bere bikotekidea atzelari moduan Mikel Manzisidor, lehena luzean Donibane Loitzune taldekoa, eta bestea bigarrengoa Mikel Manzisidor denok bat Mutrikukoa, igertzen da zaletuen artean, eta aurkari bezala urdinez Iker Ibarluze aurrelari moduan, hau Markinako klubekoa, eta atzelari moduan Teo Laborde, hau ere Donibane Loitzuneko taldekoa izango dute aurkari. Bueno, Gabon Felix. Gabon. Gaur, gainera berritasun badaukagu, 2 seteta jokatuko da, 13 puntuko 2 seteta, eta berdinketa egonezkeo, 5 puntuko 3. seta. Bai, bueno, gauza berri, txapleketa guztien ez da guen hori, baina leku askotan momentu honetan jokatzen da horretat, eta, bueno, Motigoko jentia, pentsa daue, horreta jokatzi 2 seteta, da, bueno, esan 3, da, ezta, bata eta bat irasizko, 3 nango da, 5 tantora, baina, bueno, hori desidu dauetan artien jokatzeko horrela, eta onartuta. Orain ari ginen sailkapena ikusten, Jon Bidondo gaur irabazizkero, 6. postutikan gaur irabazizkero 3. postura igoko litzake, eta aldiz Iker Ibarluzea 9. postutikan 36 puntukin berdinduko luke galduzkero 34rekin jarriko litzake garrantzitsua da horre puntuak, ezta? Partidu hasi eskero 5 puntu dira, eta galdu eskero 3 puntu, eta orduan iruazta jombi da. Eta atzelarietan sailkapeneko bi honenak. Bai, txapelketa osoan erakusten da bize beste maila bat daukela, ezta? Horrek atzelari biziek, ja ez da itzema final jokatu dauen, eta danetan ondo, hori gauza importantia da, ezta, finalian otea, eta iruaztia, baina finalian honezkero aukera gutxi zu irasteko. Da nik usten dut gaur egunin atzelarik hemen baian ona dira. Hasi da norgehiagoka hemen partida, atzera ongi Mikel Manzisidorrek, paretean jo ondoren erantzun nahi izan du Iker Ibarluzeak, iritsi ez, txapabera, eta lehen tantoa Gorrientzat. Bai, Mikelek hemen bertokoa danez, bizkate mehi da ondo hartu duk ez fronto honetan. Eta hemen ormara bota eskero, minan bizileik ez, zera Iker Ibarluzeak kosta itxeako rebotietit, orduan nik usten dut, hortxe jungo ala partidu usta, atzeko orma botatzen badaue Mikel Manzisidorre, Iker Ibarluzeak kosta inoako rebotean erutia, ezta? Lehen tantoa egin dute Gorriek, eta jada pilota aldatzen ari dira, hor ari zen orain Iker Ibarluzea pilota lastandu nahian, Teo Labordek gauza bera, eta berehala Jon Bidondo sakea egitera. 11tik sakea, ongi erantzun Iker Ibarluzeak, bestalde, beste berezitasuna goratu, sake bakarra dagoela gaur. Pasa ginezkero, kale. Bai, tipo kiniela, ez da? Kinieletan Ameriketan sake batera jogatzen da, eta hau pixka estilo horreta doi, ez da? Hor, Mikel Manzisidorrek hartu ez pilota, eta urdinen lehen tantoarekin berriz ere pilota aldaketa. Bai, ez da izen erretza sartzeko, esker horman ondo pinitza, eta, Ikerrek eta Labor, lan nahingo da, usta, nik usten dut, hausta Iker asko rematatzait, sartute bota ingo dut, eta hemen, zeinek egiten aguntet dagoen. Ikerren sakea labur, eta berriz ere pilota aldaketa Gorrientzat, 2
eta bat gorriak aurretik, gogoratu 13 puntutako 2 set izango direla gaurko gazte mailako partida. Partida oraingoz hotza pilota aldaketa askorekin. Bai, ez dago peloteo askorik egin, lehenengo tantu pizkatin daue, baina momentoz ez dago askorik. Halako zelako pelota sartu dauen. Ongi hartu du Jon Bidondok pilota, orain aire sartu duena Teo Laborde izan da. Utzi Bidondok, Mikel Manzizidorrek atzetik, atzera ongi hartu Iker Ibarluzeak 8tik, 11tik Mikel Manzizidorrek atzera, 11tik berriz ere airez Teo Labordek, atzera, gora. Bai, goiko sari jodau, goiz amarrien jodau frontizen da goiko sari jodau. Hemen atzetik goize pasna, atzera lexik nezetan dago atzera llega batzeko orma, da pizkatatza euskero, goiko zara jutna peloti. 3-1 gorriak aurretik, orain sake egin duena Jon Bidondo, ongi erantzun atzera Iker Ibarluzeak, eta ongi erantzun duena orain Jon Bidondo izan da. Bipareta ongi sartu Iker Ibarluzeak, eta erantzuna bikaina Jon Bidondok, 4-1 gorrientzat. Bai, Iker ez dutza belozea hondik emone pelotiai, ormabikuai, da gero besti erretzaia. Hemen belozea bizkat emon eskero hain kontra kantxa laburredan ez da izeten erretza ondo guta eskero ormabiku, hemen. Ordoa, sake egitera Jon Bidondo gorrien aurrelaria. Ongi sartu Iker Ibarluzeak, atzera, zuzenean paretean. Eta erantzuna Mikel Manzizidorrek, atzetik Teo Laborde ongi sartu. Atzera pilota paretera zuzenean, eta ongi Mikel Manzizidorren Jon Bidondoren erantzuna. Eta 5-1 gorriak aurretik. Bai, honek epine dago turbo gorriziek eta omada duze. Iker eukideu pare bat aukera hor haurin sosa itxeko eta utzin dugu. 4 abantaia gorrientzat. Jon Bidondoren sakea ongi erantzun Iker Ibarluzeak, paretera, eta berriz Bidondok. Ongi sartu Iker, baina erantzuna bikaina Jon Bidondok, 6-1, 5 puntuko abantaia gorrientzat. Ez da egite, urdinez ze botata juna, ez da, kostaue barrure, ormabiku, baina ez botada, erdi, eskure botatza bestia eta bestia ez da parkatu. Jon Bidondok luzean taldeko aurrelaria sakea, Teo Labordek erantzun atzera. Paretaren laguntzarekin erantzun du Jon Bidondo, Iker sartu nahi, 7-1, Iker partidatik kanpo ikusten dut. Bai, estabil. Anaurin aukera gugitxu sartzeko pelota batzuk eta sozerre tantu gugitxiko eta ez dago aprobetxetan ez dago sartu, pelota ez dago sartu, eskune honbe niko eskune eukideu sartzeko eta soze jugada ma botateko eta ez dago sartu pelota. Jon Bidondoren sakea ongi erantzun Ikerrek, atzera, 10 terditikan Mikel Manzizidorrek, hartu ez, 7-2. Betiko, ez da esaten dana, eskerroman bota eskero, hor txea dificultadia hemen, eskerroman batin urteten daulako gehitxua eskerromatik, beste batzuk itxitxua, oingune urte dindau larri urteotza eta palo joda, korputza etorriako, así que hor da, zera bota bidalekure hoxe da, eskerroma. Berriz ere, pilota aldaketa ordinentzat, sakea ongi Iker Ibarluzeak, erantzuna Mikel Manzizidorrek atzera, ongi Teo Labordek, ongi aire sartuz Jon Bidondo, Teo Labordek 7tik atzera, ongi erantzun Mikel Manzizidorrek atzera, eta paretaren laguntzarekin, ongi Iker Ibarluzea, eskura dauka hor Jon Bidondok, bera, 7-3. Bai, hone besti ekiboko ez da, handik ostabe atzeko orma oso ze botabida, handik kortadi botateko horik urruinin onda eta azkeri matxeapa godo. Hain pilota errexe izan du, bai, dena egiteko aukera, bai, azkenean dejada egin nahi,
eta txapa bera. Bai. Hori da, azkerin aurre hartzen baduzu, bai, osabalia, baina hanek hartu dago lekutik kortada hori botatia, utz bat, biharren utz. Eta orain beste dejada bat egin nahi izan du, baino 7 eta 4 burdinak hurbiltzen. Apurka. Hor ere lehengo akatsa konpondu nahi, eta beste akats bat. Beste akats bat, hori da. Eta hon, gero izatenan, nerviosismo, ja, ez duzune jugadai bota, ja botazu bitxarto, eta hori, ja, zeran moldatzen den. Iker Ibarluzaren sakea ongi erantzun Mikel Manzizidorrek, 10etik Teo Laborde airez ongi, Mikel Manzizidor atzetik berriz, Teo Laborderentzat, zailkapeneko 2 atzelari honenak, eskuz esku, hor sartu da, Jon Bidondo atzera, Teo Laborde aurregi atzera joan nahian, azkenean pilota hartu ez, 8 eta 4. Ez da izen rebotera itxi, ze hor dificultada bat ongo zen Ikarre rebotietako eta nahi zen da bai desartu. Berantzako ez da izen erratza, ze atzatzak etorri da, atzeko hormi beurran euki dau eta bizka bilurra sartu dau, eta oso ditxi gutzin dau. 7 eta 4 barkatu. Ongi erantzun orain, Teo Laborde atzera. Mikel Manzizidorren erantzuna, bikaina. Paretera eta Iker Ibarluzeak erantzun. Jon Bidondo atzera berriz, Teo Laborde ongi airez. Atzera Jon Bidondok hartu eta txapa berriz ere. 7 eta 5. Azkenengo irujua da, bat toldora, beko toldora eta beste txapabi. Jon Bidondok ongi amaitu nahi izan du, baina... Nik usten dut gorrixiek sortzi doizela, bai, ezkelene, bitxan duzte 7 eta 4 ez dago aldatu. Lehen aipatu du 7 eta 4, tanto egin dute, 8 eta 4 esan dut, baina 7 eta 4 jartzen zuen markagailuan, horregatik barkamena eskatu dut, baina berriz ere barkamenak, guk markagailua ongi eraman dugu, 8 eta 5 da gorrien aldeko... Bueno, azken behin epaile da jakimi dagoena ez da, zelan doien, eta bueno, guk epaile izaten dagoena esabi hau, da niri bitxandu arte tanto bat zutzela gorri ipini. Ongi Mikel Manzizidorrek erantzun, Iker Ibarluze airez, moztu pilota, eta horra, Jon Bidondo azken aldian lortu nahi izan duena, Iker Ibarluzeak lortu, eta 8 eta 6 gorrien alde. Emate zuen gorrixek ja, dios, baso izela, 7 bi o 7 3 jundia. 7 eta 1, okerrez baganago, eta gero 7 eta 4 jarri dira. Jarri dira, behitxu, falta motz. 9 eta 6. Eta biherrena da ja, 9 eta 6 gogoratu 13 puntutarako 2 partida izango direla, horren bestez lehen puntua lortzeko gorriaek 4 tanto faltako lituzkete, eta orain Jon Bidondoren sakea gora, 9 eta 7. Bai, Davize utz, ja, laugarrena. Jarraian etxin dagoena, Jon Bidondo, iruko txapabe, toldora eta goiko toldora hor sakia. Laugarrena jarraian. Lauts jarraian eta markagailua 9 eta 7 gorriak oraindik aurretik. Eta hor Iker Ibarluzea sakea egiteko prest. Utzi pilota Jon Bidondok eta Mikel Manzizidorrek atzetik. Atzera Teo Laborderi 10. zenbakitik. Atzera 12tik erantzun Manzizidorrek. Ongi Iker Ibarluzea 7 zenbakitik sartzen. Ongi hartu Mikel Manzizidorrek. Atzera Iker Ibarluzeak erantzun. Jon Bidondok hartu, erantzun. Aurrelarien jokoan hor kale egin. Teo Labordek ongi erantzun. Mikel Manzizidorrek hartu, paretetik hurbil. Iker Ibarluzeak atzera. Paretaren laguntzarekin Jon Bidondok ongi moztu, Iker Ibarluzeak moztu, eta bera 10-7. Hor eukera, zera
ondo bota dau, bueno, txarto bota dau, baina intensio ona izan da, bost dute horre tanto etxeko modu nuki dau eta goeko toldur hortu. Baina hor hori jugadabi, bata Ikerri Barluzea zepideu zestua sartzeko, ez dut zaikutu pelotiai, da atzelai sartu dau, da gero besti Jo Bidondo bardina indau, da sartu dau, Mikel Manzizidor sartu dau. Ongi, Mikel Manzizidor sartzen, Ikerri Barluzeak paretan salto egin eta pilota hartu, Jon Bidondo atzera, Teo Labordek amaiketik, erantzun. Utzi pilota Jon Bidondo ondo, eta Mikel Manzizidorrek hartu. Ikerri Barluzeak zazpitik, atzera, hor sartu nahi izan du Jon Bidondok, hartu ez, 10 eta 8, gorrien alde. Jole, kompetitu doi, hone ja peloteo gehitxua ikusitxu, ez da? Amaitzeko momentua uz batzuk egin daue, baina, bueno, ja ikusten da pixka peloteo luzia ditzen da bizela, eta, bueno, importantia da, ez da? Gero beste zedan jogatuko da, eta hone iroazten dauna, pixkate askotan relaja izan da pixkate, eta gero kontu izaten di. Jon Bidondo ongi aire erantzuten, eta Teo Labordek utxa, 11 eta 8 gorrien alde. Nik uste notain erratzi uki dau, ja ondan la peloti botatzen sartzen baino. Pentsetan ondaz, ze bota ero zerrein, da haure txigutzein dau, ze hain esku etorriako. Konfiantza Larregi. Bai, hori pasetan konfiantza Larregi, eta hori pelotari bat pelota asko sartzen dauna da, Asi que, egin gutzen ikusten du hori gaitxik. Jon Bidondoren sakea ongi erantzun orain, Teo Labordek, utzi Jon Bidondok eta Mikel Manzizidorren utxa 11 eta 9. Da bize tanto batzuk oso pelota hauek eta ondo jogatzen, da beste batzuk lehenengo pelotasun tanto itzen, o utzek itzen, ez tanto garik, utzek. Goratu 13 puntutako bi set, 11 eta 9 bikote gorria Jon Bidondo eta Mikel Manzizidor aurretik direla, eta Mikel Manzizidor bera dela orain erantzuten, Teo Labordek 10etik erantzun. Jon Bidondo gairez 7etik hartu, atzera Teo Labordek utzi paretaren laguntzarekin erantzun nahi izan du Ikerri Barluzeak esker horman lagunduz eta Zabalegi 12-9. Rebotin nahiko asko urten dau, da xe burunganetik pasadako, eta alegin du frontesa erutia, baina esker honek jopatzen lehen kanpora. Hor saleak gorrien azken sakea txalotuz, Jon Bidondoren sakea, utzi Iker Ibarluzeak eta Teo Labordek erantzun, ongi airez Jon Bidondoren erantzuna, Teo Labordek 12tik, atzera gora, eta lehen puntua gorrientzat bat eta out. Bai, neko inda pelota hori sartzi, eta gero alturitopeta junda, eta pena ez da, goiko toldura. Nik usten dut, arnazi berotu ez da bola, tanto batzuk ondi onta pelota hauek eta politxiek eta beste batzuk erratzen galduteko, eta hori usten dut, arnazi berotu ez da bola. Hori da, hauek izan dezaketen utxetako bat agian, ez? Normalean, 25 puntutara jokatzen dute okerrez banago, eta orain 13ra heldu eta atxedentxo bat hartzea, igual... Hori esatotena, ez da, onakota haine... Kompetia jun eskero, bai, partidu gogorra jun eskero, deskantzu saso horretan ondo da, baina, gero, hain partidu hain azkarra amaitxu da, nik usten dut, ez di, esagoten modun, arnazi berotu ez da orain, ondik. Antolakuntzatik esan bezala, minutu bateko atxedena egongo zela set batetik bestea, eta alaxi izan da. Hor guain jada abian jarri da bigarren seta, Jon Bidondoren sakearekin, gogoratu bigarren sake hau lehenengoan egin ez duenak lortu duela, egin duela lehen sakea, eta hirugarren seta egongo balitz, hor ere txampona botako da, bai. Hori da. Jon Bidondok kale egin du lehen pilota horretan, eta horren beste zurdinak aurretik, lehen aldiz partidan. Bai, lehenko partidan egorrezi hasi lehenko tantu indagoen, da hon urdinak, hon beste, ja, pezien azten dira, 0-0 azten dira, eta hon, ja, beste partido bada. Erantzun Mikel Manzizidorrek, eta Ikerri Ibarluzea 9tik
zeitikan erantzun nahi Jon Bidondo, kale, huts eta bi. Bai. Bi, jarraia ez da, lehenengoa utzein dau, eta hon usta be, biharrena. Da, bueno, horretak juten badi, hirugarren zeta jokatuko da. Baina nola den zeten kontua, Zuk hainbeste tanto egin, aurretik egon une askotan, markagoa ikusi huts eta bi galtzen. Bueno, bain kale egin du Iker Ribarluzak sakez eta bat eta bi. Baina, oina aldatu da. Sake motzien bite utze jundira, hone berak erregalatu tantu sake motza eta eran, eta hone aukeri motzazu besti, tortzeko ostabe jokure. Jon Bidondoren sakea, luze, bat eta hiru. Bai. Horra, bat eta hiru urdinak aurretik, bigarren setean, goratu lehenengo setean, gorriek eraman dutela puntua. Hor, Iker Ribarluzea sakean, ongi barruan sartu, eta haze akatsa Mikel Manzizidorrek. Bat eta lau. Nervioso pantau dira, Nik usten dute lau tanto indaue eta laurek utzek izan die. Eta gorrien puntua ere, sakeko hutsa. Sakeko hutsa, exactamente. Bostetik bost. Ongi sakea Iker Ribarluzeak, erantzun Manzizidorrek, Teo Labordek ongi sartu, amabitik erantzun Mikel Manzizidor Mutrikuarrak etxean jokatzen duen jokalariak, Iker Ribarluzearen tantoari ongi erantzun Jon Bidondo. Hor, Iker Ribarluzeak pilota moztu, ongi iristzi Jon Bidondo, baino otarra txarto jarri. Bai, hombre, esku neugi dut, hor tanto sozerre botateko moduen, ez da? Eta nik uste dut, pentseta dona, ze bota, eta utz. Naia, utz pilo bat, partida honetan, zeitantotik zeirek utz. Horra, Iker Ribarluzaren sakea, Jon Bidondo lautikan ongi sartu, atzera arriskatu ez, eta Teo Labordek osta min hartzeko aukera hortxe izan du, eta bost. Hori pelotia izan mazan amar kuadron sartuko ban. Baina horre atzeko urran dauenien, da pelozia ekin etortzen dani pelotia, baina bilurrekin sartzezu, eta hori atxe itxezu utz. Bi eta bost. Urdinak aurretik, sakea ongi Jon Bidondok, Teo Labordek erantzun atzera, paretaren laguntzarekin, erantzun Mikel Manzizidorrek, Iker Ribarluzeak pilota moztu, ongi iritsi Jon Bidondo, atzera Teo Labordek amaiketik, erantzun atzera, Jon Bidondo zazpitik, bipareta, ez da zelai barruan sartu, 2 eta 6. Larri, arrezku dau, betxu, zazpi kuadro, sortzi kuadrutiko, gitsi hori, zazpi txerritxik bota daue kostaua, baina ez esan, momento ona botateko, gaina galtzen zoi ez tanteo neko desentit, amairu da partidua, eta zuen bizu aguntau pizkat. Ia bestik nervioso patetan eta bestik gutxe egitzen dauen. Eta zu huts batzuk egin dituzu lehenagotik? Bai, pila bat. Pilota pixkat. Ongi erantzun Mikel Manzizidorrek, Teo Laborderen erantzuna, ongi bipareta sartu nahi Jon Bidondok, zabalegi, 2 eta 7. Betza, lehenengo partida ikusi, da hau ikusi, ez dugu 6 ikusi, ez da? Lehenengo utzep inaue, pilo bat ez da, baina tanto politxek gondia, baina momentu honetan dabize utze larra egiten. Batez be, Jon Bidondok, ez da? Dik usten dut, patadalia jokotik kanpora dagoela. Iker Ribarluzeak, sakea motz, bigarren sakea, lehenengo setime, 2 itxu, eta oain beste 2. Baina nik usten dut, sakera jumide pizkak konzentra dute sakera, ze batzuk guten sakera, sakea eta biote moduan. Nik usten dut saki beti oso garantzitsu. Partidu horti horraz da, sakin.
eta nik uste sakera jumidela, konzentraute, zen antabizun, zerako jaikizien bizun, da dana. Saketik pilota erra sustema diozu aurkariari, jazu atzetik zoaz. Bai. Eta aldiz, sake duin bat eginez gero ez diozu hainbesteko erraztasunik ematen, eta jada tantoa ez dut esango kontrolatzen, baino aurkariari behintzat erraztasunik eman ez. Saki oso garrantzitsu da. Saki kentzi aurrelari zei, da hor bitxartien sartzea oso garrantzitsu da. Sakena jumina oso zentrauta. 3 eta 8 urdinak aurretik, 13 puntutarako bigarren setean gaude, lehenengoan gorria lortu baitute puntua. Hor Iker Ibarluzeak bi pareta ongi iritsi Jon Bidondo, atzetik 8. zenbakitik Teo Laborde, Mikel Manzizidorrek erantzun. Teo Laborde 9tik, atzera berriz ere, Jon Bidondo sartzeko amagoa egin baino ez, Mikel Manzizidorrek atzera, Teo Laborderi 11tik erantzun, Mikel Manzizidorrek paretaren ostean erantzu, Iker Ibarluzeak ongi hartu pilota, moztu eta ongi iritsi Jon Bidondo, atzera Teo Labordek 10tik bi pareta, eta haze tantoa, 4 eta 8. Ondo bota eskero politxez ez, tanto horra jogatu daue eta betzete ikusgarri izan da tantue. Da horre arrisku hartu da urmabiko botateko, da ondo bota hola tanto izango za, baina ez topestan izan dani momentu ez, eurre doize aurretik eta arriskau bestik egin bidago, eta horren bidagoena eutzite, ia, 6 sepastakoen biztiei. 4 eta 8 urdinak aurretik, Jon Bidondoren sakea, Teo Labordek 11tik erantzun. Mikel Manzizidorrek lehenengoan ez, bigarrengoan paretaren laguntzarekin, bai, Iker Ibarluzeak atzera. Mikel Manzizidorrek 10tik erantzun, atzera, Teo Labordek lehen botean ez, eta Iker Ibarluzeak bai paretaren ondoren erantzun. Mikel Manzizidorrek 7tik atzera, Teo Labordek 11tik atzera, Jon Bidondo gutxi, Mikel Manzizidorrek 11tik, atzetik eraman, isiltasuna frontoia nagusi, 8tik Iker Ibarluzeak, Jon Bidondo sartu nahi, huts egin, 4 eta 9. Bai, hau betzet, merezizien daue, tanto ikusti ez, pelotaz gatxa sartu daue, da laure jogatu da ondo, baina, uz bataz azkenean maitxu da, jugada bataz bari, baina, bentzete, pelote ondo. 4 eta 9, 4 tanto besterik ez urdinek, bigarren salta hau irabazteko, atzera Mikel Manzizidorrek, Teo Labordek eta Iker Ibarluzeak elkar ulertu ez, eta 5 eta 9. Pelota horretan, ez da, Iker presto ondan, zotzin ganetik pasako bani gule, ze hori pelota horrek atatzen den pelotin niko bizitxe data. Jon Bidondoren sakea Teo Labordek erantzun atzetik, Jon Bidondo 7tik, atzera berriz ere, paretaren laguntzarekin Iker Ibarluzeak zabalera, Jon Bidondo kartu, moztu pilota, eta Iker Ibarluzea eta Teo Laborde zeuden tartera bota, eta 6 eta 9. Ontantu, polizkate politxe hauek gusten gazta, luzetxu hauek eta pizkate besto berotu dide. Huts gutxiago mintzat bai. Bai, zazieran izan da, egon bentzat, hobeto jogatzen daz. Jon Bidondoren sakea, Teo Labordek huts egin, 7 eta 9, gorriak hurbiltzen. Bai, momento txarri jo dau, hain eskun eukid dau, hori zarri pasten da, hain eskun ekusun nien, ote zaila aurrengo pausu mota, ze botako txaten, goitxi bera botako txaten 7, 10, ero laure, ero zein goten, azkenin utzi itxizu. Jon Bidondok sakea egin, eta ondo Teo Laborde, eta paretaren laguntzarekin ezin izan dudu Mikel Manzizidorrek erantzun, 7 eta 10 urdinak aurretik, gogoratu bigarren setean gaudela, 13 puntutara dela set hau,
Eta gorriak bat eta huts irabazten ari direla, lehenengo zeta gorriek irabazi baitute. Iker Ibarluzaren sakea, Jon Bidondo aire sartu ez, eta Mikel Mantziziorrek erantzun. Paretaren ze pelota sartu dauen. Ongi Iker Ibarluzea, Jon Bidondo 7 eta erditik erantzun. Teo Labordek 12 hartu, atzera, Jon Bidondo sartu ez, eta Mikel Mantziziorrek ezin pilota horri erantzun, 7 eta 11. Bai, ondo pinitza, eskumiaz, hor behatze kuadrun esker horman, meritxo handiku zen da Laborden pelotazu, Horra, Iker Ibarluzea zapatilla lotzen, eta orain otarra jarri eta sakea egingo du. Gogoratu 7 eta 11, hurbildu dira gorriak. Bai, tanto bira, urdidu da bina. 7 eta 9, berriz ere bi tanto urdinek, eta 7 11. Iker Ibarluzea markinako aurrelaria sakean, justu baino barruan, erantzun Mikel Mantziziorrek, Teo Labordek 12, erantzun atzera, Mikel Mantziziorrek barkatu, erantzuna, Teo Labordek atzetik, sailkapeneko bi atzelari honenen arteko leia, eta horra Mikel Mantziziorren pilota goiko txapara, 12 eta 7. Ematen du gorriak irabaziko, urdinek irabaziko da partidu hori, eta hirugarren partidun desiduko da. Eta gogoratu urrengo seteko sakea, txamponak erabakiko duela berriz ere, eta horra Iker Ibarluzaren azkeneko sakea, barruan Mikel Mantziziorrek atzera, Teo Labordek erantzun, ongi Mikel Mantzizidor, Iker Ibarluzeak 7 eta erditik erantzun, Jon Bidondo pilota utzi, Mikel Mantzizidorrek erantzun, Iker Ibarluzea lautik atzera, ongi Mikel Mantzizidorrek berriz ere atzera, Teo Labordek paretaren laguntzarekin ez, Iker Ibarluzeari utzi, honek erantzunez, 8 eta 12. Bueno, ondo ez da, amore mone gorrixe, baina, bueno, ez dago erratza, honek beste bostanto segidu jarraien emidaue, da, ja. Zaila da, baino ez ezinezkoa. Ezinezkoa da, ez. Hasieran indaue, beste epe indaue, bostanto jarraia izizet, así que... Horra, Jon Bidondoren sakea, Iker Ibarluzeak ez, du erantzun, Teo Labordek bai, honek paretaren laguntzarekin Mikel Mantzizidorrek erantzun, Iker Ibarluzeak, bi pareta, eta... Kanpora, bai. 9 eta 12. Hurbiltzen apurka, gorri bikotea. Bai. Erabaki dau Romati etxean aurrien, ondo hartu dau, baina ez dau ondo gota. Hor tanto horretan enbida dutzi bagarrik. Tanto bat faltako eta ez dago arriskau biharrik. Arriskatzeko daude gorriak ez urdinak. Osta Jon Bidondoren sakea barruan. Teo Labordek atzera. Mikel Mantzizidorrek 11-tik. Atzera, Teo Labordek utzi. Iker Ibarluzea paretaren laguntzarekin erantzun. Horra Jon Bidondo sartu ez. Utzi pilota Mikel Mantzizidorrentzat. Iker Ibarluzeak erantzun. Jon Bidondo 7-tik atzera. Zabalera. Eta Iker Ibarluzeak paretaren laguntzarekin. Barruan ipini. Ongi hartu Jon Bidondok, atzera, Teo Laborde iritsi, 7-ra, atzera bota Mikel Mantzizidorrek hartu ez, eta bigarren zeta horren bestez, urdinentzat, 9 eta 13. Hone, hirugarren zeta itxemier, da bostada, oso laburre da bosta, eta horre nervioso patina gentia, eta horre pare bat hartu ezkero, Orain, bi bikoteak txamponari begira. Ea, saketik... Ia, segi ustetzen dauen. Usten dut, a ber... Ondi uste bota. Atxeden txiki bat izango dute. Eta orain, sakea garrantzitsua.
Bueno, bai, gustoko pelotakin dabil urdinek, eta gotxa bera pelotakin gustora dabil, da hoxe aukera dauk, ezta? Usten du urdino, ez. Orain jaurtiko du. Ni usten dut, jo bidondo pentsatzen dago urdina eta bida, ze azkenengo tanto euro egin dagoela, baina, eba. Gorriek aterako dute azken set erabaki honetako lehenengo sakea, eta gorriek bere pilotarekin ekingo diote. Bai, nik usten dut pelota motelau atako dauna, no usten dut. Ze pelota, bueno, labor de zata, eure pelota eta dola, aixe bizixia atata duz, pelotia. Ez da dientazte, baina, bueno. Horra, Jon Bidondo, azken set erabaki honetako lehenengo sakea egiten. Barrua, justu. Eta rebotera, Teo Laborde jauziarekin heldu ez, bat eta huts. Frontesa joda honien, pentsadot pasaingo dagoela, baina barruan edau boti eta azkenien atzeko orma. Horra, Jon Bidondo bigarren sakea egitera. Luze berriz ere, barruan Teo Labordek erantzun, atzera. Jon Bidondo 8tik ongi erantzun. Mikel Ribarluzeak bederatzitik hartu ez, 2 eta huts. Eskun eukideu, sartzeko modu eukideu, baina lehene arrebez izena, lehene justo besti urdin egin dago hasierako tanto bisiek, eta gero egin dago beste 3 tanto, jarraian. Jon Bidondo 3. sakearekin, Iker Ribarluzea sartu ez, Teo Laborde kamarretik, erantzun, atzera, paretaren laguntzarekin, Zabalegi, 2 eta 1. Bizkat horre Mikel Mancesidor, bizkat onda lokartu inda, pelota hori aide sartzeko izen da, geldik pantau da, eta aurrela deixe ez da onprest, pelota hori rebotin eruteko. Eta gero gainera, esker hormatik hurbil, Zabalegi jaurtitzeko eta oso zaila aurrelarian. Hori gaitxik, aurrela deixe pentsa da Mikel sartzeko moduan daukela, eta onda bizkat geldik, eta Mikelek ikusten dute berak mobidu duela eta pelota hori sartu, izize txula izan data. Iker Ribarluzeak sakea ongi erantzun du Mikel Mantzisiorrek eta orain Teo Labordek erantzun, Jon Bidondo sartu ez, binako berdinketa, 3 punturen falta. Hori haitxe dinotzut, pelota peloti horraz urdinen lehen betan topi join dago, eta Labordek eskumiaz mina hundizia itzen dago. Eta estaino egazte, hori pelota hori atati gorrexe, baina, bueno. Ni bestot, eure jakimi dagoela ze pelota ginen gustora jogatzen dauzan. Iker Ribarluzaren sakea ongi erantzun Mikel Mantzisiorrek, Teo Labordek 11tik erantzun, Jon Bidondo 7tik, airez, atzera, Ormaren jostean erantzun Iker Ribarluzeak, Mikel Mantzisiorrek 8tik, atzera, eta Iker Ribarluzea kale 3 eta 2 gorriak aurretik. Horre uste, atzelarixi eskatu bitza pelota hori, nik ez dait eskatu batza eskatu, baina hori atzelarixi esku neukideu, bote korri neukideu oso ondo. Ni pestot ez dait eskatu batza, baina hori peloti eskatu bitzan atzelarixi. Jon Bidondo luzean taldeko pilotaria sakerako prest, 3 eta 2 gorriak aurretik. Iker Ribarluzea ongi airez, ongi Jon Bidondo berriz ere erantzunez, Teo Laborde 11tik atzera jaurti eta jauziaren ostean heldu ez, 3 berdinketa 5. Bai, hori da, kara krut izango, pelota horrekin eskubi zartuten, bi pelota sartu, bi aldi sartu eskumiaz Labor, eta biztan tanto indau. Mikelek eskumia sartzen da honi atzera zinuzukun, zuk bizu peloti aurrera, bote korrido hartu eta sartu. Haikisi eitzen da pelota horrek, baizu rebotera doela. Iker Ribarluzaren sakea ongi erantzun, baino kanpora jaurti Mikel Mantzisiorrek eta 3 eta 4. Ia. Eta emozioa, ez da, hone, bostea izenera,
Eta orain bai, urdinak aurretik jarri direla. Bai. Lehen aurretik jarri dira, baino zeta galduta. Bai. Orain, aurretik, Iker Ribarluzaren sakea. Atzera maikatik erantzun Mikel Manzizidorrek. Iker Ribarluzeak 8tik, atzera jaurti. Mikel Manzizidorrek erantzun 10etik. Eskumiaz panteko da. Teo Laborde gatzera, Jon Bidondo ongi hartu, pilota moztu, eta haze emozioa, launako berdinketa. Ikusiko zu, nik pentsetote sakia, honen Labordek, eskumiaz hartuko zakarreztu, hartu behetz. Ze, tanto batera hon, arrisku emidago eskumiaz hartu, daia hor sartzen badago zazpi o 6 kuadrun eskerroma. Jon Bidondoren azken sakea, ongi, Teo Laborde Kamabitik, erantzun, Jon Bidondo 6tikan, moztu bipareta, ongi Iker Ribarluzeak, atzera, ongi Mikelek, atzera, Teo Laborde kale, eta zaletuak posi, mutrikuko Mikel Manzizidorrek, eta luzean taldeko Jon Bidondok, garaipena erdietsi dutelako emozioa. Bai, emozioa izan dago. Set bana eta azkenekoan 5 eta 4. Nahiko indau, zerak Iker Barrazuzeak bota duen kostaue sartzi, zerak, da ni pentsa hot, errebeza jote ma da bizkate efektuaz, tanto ingo dauna, baina, bueno, emozio topera. Hor ditugu Juanlu gure lankidea jada elkarrizketak egiteko prest, eta orantxe entzungo ditugu Jon Bidondo eta Mikel Manzizidorren hitzak. Juanlu, zurea da hitza. Bai, hemen gaude txapeldunekin, Manzizidor eta Jon Bidondorekin zorionak. Bueno, etxean garaipena lortuta ezin da gehiago eskatu, Ez, gaina jende asko torria, amente politxa sortu da eta beste izan inbiar. Joka irazia, listo. Nola ikusi duzu partida, Jon? Biziki zaila zen eta biziki atxuan emozioak gazteentzat eta ongi zen. Zure bigarren titulua jarraian, nola sentitzen zara? Posik ez. Horxin biharra, aldanea eixen irazi puntu asko batea da txapela etxea listo. Zure lehen biziko titulua nola sentitzen zara? Biziki ongi da irabazteko titulu bat eta biziki kontent naiz. Horiek izan dira hemendik Miruaitz frontoitik labur bildu bitugu hitzak. Eskerrik asko Juanlu eta zorionak bikote irabazleari. Haze partida. Bueno, orain abesbatza bat izango dugu, horren bestez abesbatza ikusiko dugu eta jarraian helduko diogu emisioari, orain arte ikusentzulei eta goza dezagun abesbatza den ikuskizun honekin. Orain arte.
Orain ikuskizuna izan duten abez batzakoek, eta orain Felixekin sisterako rankina ikusten ari ginen. Atzelarietan aldaketarik ez, Mikel Manzizidor lehen postuan jarraitzen du, 71 punturekin orain, eta Teo Labordek 53 punturekin bigarren postuan da, hirugarrengoan da Txomin berezi hartua 42rekin, 11 puntuko abantaila. Teo Labordek aukera izan du Mikel Manzizidorri puntu batzuk lapurtzeko, baina ez du baliatu bere aukera, eta aldaketak bai aurrelarietan, izan ere Jon Bidondok 5 puntu lortu ditu gaur irabazita, 33 puntu zituen 38ekin, orain sailkapeneko 6. postutik 3. gorako jauzi ematen du, eta aldiz Iker Ibarluzeak berdin jarraitzen du, izan ere Gotzon Mandiola 8. postuan zegoenarekin bat egiten du 32 punturekin, baina jauzi handia eman duena Jon Bidondo. Bai, ja 3. postua, eta aukeri duke hone biharren dauena duke 40 punto, da, así que aukera duke lehenengo bizitan sartzeko, ezta? Horreta, bueno, txapelketa ez, finale berezi hori jokatzeko moduan. Eta orain senior eta Iker Ibarluzeak gaur 5 puntu lortuko balitu, bi gehiagorekin, 32tik, 34ko jauzia, 6. postu horretan kokatuko litzake. Bai, hori ziongo zan, beran aukeria, baina, bueno, ez da izan horretan, eta 32 puntukin gatzen da, eta ez dago txapelketa asko gatzen jokatzeko, eta, bueno, nik usten dut horre aukeri, bada, aurrelari xieke bat 50 punto, bueno, ekaitz ikusten da, hiru txapelketa jogatute, 50 puntokin ondo dagoela, ezta? Hori beste txapelketa bat hobi jogatuko txut, aukera hundixe duke, lehenengo biharren gatzeko. Eta gero Iban Etxeberri 40ekin, eta Unaiz Bidal 37ekin, eta oain Jon Bidondo 38ekin, da beste, da hor 35, 36, 33, eta orduen dozein eduke aukerea hor lehenengo bizitan gatzeko. Da, bueno, hor ikusin biko da, urrengo txapelketa zeintxo jokatzen dauen da zeitzen dauen, eta hor puntuazioe holeik aldatuta ez da. Eta orain senior mailako bikoteak ikusten ditugu berotze araiketak egiten, gogoratu hauek 15 puntutara jokatuko dituztela bizet, ez 13 lehen gaztea jokatu bezala, eta hauek 15ko bisetekin, ea 3. setera iristen garen berriz ere, eta emozioa lehen bezain bestekoa baldin bada 4 eta 5 amaitu dela, zoragarri. Bai, zoragarri zen da, azkenengo betze finala, ze biharren zeta oso eskasa, bueno, hasiera bentzet, bai, pilo bat onda, eta ondi tanto bat politxe haue, baina, bueno, hirugarren setia, oso emozioa ondizia motze, launa indaue, eta azken imoz da laue, iruazi daue Mikelek eta zerak. Jon Bidondo eta Mikelek iruazi daue, da, bueno, emozioa ondikin, da, bertoko jentia posik Mikelek iruazi dauelako, eta, bueno, honen zeikapena, zauzan duzun ez da, lau txapelketa hogaute, 31 puntukin, da, bueno, hori, segurazki Mikelek eta Teo Labor, atzelari maila, nik usten dut, horre final berezi horretan, ongo die. Eta, noiz azten den azken partida hau, jaialdi honetako
partida hau, baina orain arte ikusi dugunez, 3 partida bi jokatu dira, eta biak berdintxua, emakumezkoena 15 eta 13 amaitu da, hauek azken egia da, bigarren seta urdinek aixe irabazi dutela, baina lehenengoan gorriak irabazi dutela, eta azken txampa horretan... Zeta, 5 eta 4. Bai, bueno, emozio handiku izena, da, bueno, ja, aparte emozio handiko, horre 5 tantuetan nahiko kompetidu izena tantuek nahiko gogorra izan dira, eta, bueno, azkenean, imagina hori, biharren zetako jogatu dauna, izango zu, txarra o zera mundauna, bueno, 3. setien, nik uste dut oso ondo jogatu daula laurek eta nahizen daula garaipen hori bi egun eta bueno, azkenean tokakue Jon Bidondo eta Mikel Manzizidori irabazti ezta, remolke junde, ja lehenengo bite utza zidia, gero bestiak laute irabazten, da azkenean 5 eta 3 irabazti dabe, eta bueno, ondo. Eta eskerrak azkenean gorriek irazi dutela, bestela imaginatu, gorriek lehen zeta azkenean erraz irazi dute, eta horrela jarraituz gero, normalena eta jokoa ikusita, gorriak lehenago heltzea 25 puntutara. Bai, eta azkenean zer daukan zetetara jokatzeak. Bai, totalmente aldatu da. Ja zeta biharren jokatzen dira, ja bapesien azte zauzta barrido, ja badakizu kontrarizu zena jokatzen dauen, ze pelota eta zenan gauzakein, beste modu batera, eta ja, zure burue, oten da, ja, bapesien azari, 0-0. Ja, ez da berdina, galtzen 5-6 tanto, pentsetan, horre 5-6 tanto zelan rekuperau, ero bapesien hasi eta beste txans bat eukide partida hori irazteko. Horra aurkezten senior mailako jokalariak, gorriz jantzita aurrelari moduan Zumaitikan Kosme Agirre, gaurkoa 3. finala Xisterako partidetan eta bietan kale, bi finalak galdu, ea 3. lortzen duen txapel preziatua. Bueno, nik uste dut momentu honetan pareja gogorra gorrizia di, hemen iruazi ben, baina nik uste dut gorriziek pareja oso gogorra dela, edo zein kontra jogatzeko, oso ondo jogatzen daue, biziek, eta nik uste dut aukera gehiago daukela bestie paino, baina, bueno, partiduk dana jokatu bidaue, nahitxe nik esan gehiago guztako gorriziek, igual urdia iraziko daue, baina nik uste dut normalien gorriziek aukera gehiago daukela. Eta berekin atzelari moduan Julen del Rio Gasteiztarra, Gipuzkoa eta Araba, eta aurkarian aurrelaria Iñaki Bailo Nafarra eta Anton Gandiaga Bizkaitarra. Bueno, gutxitan ikusiko izan. Bai, aurrerako baten ez da, nun jokatu zuen, igual Donibane lutsunen, da laure ziren, herri desberdinetu ziren. Bat zan Donibaneko, beste zan Motikuarra, da gero Antxon zan, nago horatzen ze partida zan, baina bakit laurek zide diferente herrialdeko. Eta? Bizkaia, Gipuzkoa. Unas Vidal Bizkaia, Manzizidor Gipuzkoa, Alex Ibañez. Hori uste dute, Nafarra, igual. Alex Ibañez izango igual Nafarra, eta Teo Laborde Donibaneko. Goratzena, komentario hori ikusten duenean, laure diferentziak, eta hemen bai. Hori gauza importantzia da, ezta? Azken dine kludanak partezipeti hor, ezta? Da final batea asko oso garrantzitsu da. Lehen tantoa egin dute jada urdinek hartu dute aurrea marka gainuan, Iñaki Bailo aurrelaria eta Anton Gandiaga atzelaria, horra Iñaki Bailo sake egitera, sartu ez Kosme, Julen del Rio katzetik, erantzun
Iñaki Bailo, atzera, Kosme, sartu sortzitik, atzera, barruan, osta, iritsi da pilota horretara Iñaki Bailo, eta txapa bera, bat eta bat. Ba, jodagoen pelota zue Kosmek, emote izin dago, Goikosari jo bideula, gero atzeko orman emote izin dago, pelota asko urtengo dala rebotian, da azken egin da, ez Goikosari jo, da ez asko urten rebotian, da motz gatuako Bailoi. Eta ohartu denerako, berandu, eta kale. Kosme sakea, Bailok huts, 2 eta bat, gorriak orain ja aurre hartu dute. Bai, hori ja utzi izin da, ez da izan Kosmen emerito hori sake horretan atatie, baina besti utzi dago eskura atata. Igual pentsetan nago zan kostaua oso zer botateko, eta azkaria utz. Horra, Kosmeren sakea, ongi iritsi Anton Gandiaga atzelaria, atzera Julen del Riori, honek asko atzera zabaldu, baina ongi iritsi da Iñaki Bailo, Kosmek atzera eta Anton Gandiagak pilota hartu ezin, 3 eta bat. Bai, ez da izen erretza, Esker Orman veloziari estorriago eta ez da izen erretza, sartzeko. Esker Orman bota eskero, hoxi dago dificultadiz da, batzuetan igual laban etxin dagoela, Esker Orman uren urteten dagoela eta azkenein dificultadi horretzen da, Esker Orman. Lehen ezak izan Esker Orman izagoela ipinitxe esku apoietako, sino peloti errabotateko baino. Gandiagak ongi erantzun 11tik gora, ordea eta 4 bat. Bai. Ja Kosmek eta Derriok ja pixka turbu sartzen da horien, ikusten da superioridadi dagoela, ezta. Eta Anton berehala ohartu da pilota entzijoala barrura, berak esan du, ez? Horra Anton atzera, Kosme 8tik, honek atzera, Antoni 12tik, erantzun, Kosme 8tik, atzera, Orman jo, eta erantzun Iñaki Bailok, Kosmek 2 pareta, eta barruan 5 bat. Bai, horatzen da honek Kosme eta fronto honetan, hain kontrakantxa estua izenena, Ormabiko ondo botatzen da baina Kosme, dana itzen da ondo, Kosmek etorkizun hona duke, pelotari niko gazti da, 19 urte usten dugu zela, eta baugez fakultadik behoretako ondioik. 87koa, efectivamente, 19 urte. 87koa. 87koa. Bai, 19 urte. Antonek atzera, ongi erantzun Julen del Rio. Anton Gandiagak atzera, berriz ere barruan, Julen del Riok erantzun. Ongi sartu orain Iñaki Bailo, honek atzera, Julen del Riok atzera, Anton Gandiagak 11 atzera, Kosmek bote askarrean atzera, ez da sartu orain Anton Gandiaga 7 eta bat. Bai, ez dugu partidu horretza urdinek iruazteko, honek ja beste maila badeuke Kosmek eta Derriok, eta pareja modu oso kompetitibu didit, ez dugu horretza. Kosmek zuzenean sakez. Bai, Kosmek pelota bizi bat hartzen bada fronto honetan gaina sesaki oso ondo ataten dau, pizkate bizi bada pelotie erretzartze rebotea atalik, 7 eta bat orain doaz, barkatu ni aurreratu naiz tanto batez. Horra, Kosmeren sake Anton Gandiagak erantzun. Ongi Julen del Rio, atzera, Anton Gandiagak, ongi eraman, erori ere lurrera, baino del Riok erantzun. Ongi Iñaki Bailo sartuz, Kosme sartu ez, eta hor Julen eta Kosme ez dira elkar ulertu, bigarren tantoa urdinentzat.
eskatutza, ondo eskatutza derrio, baina nire biztot bera pentsa da aurreratxua jaikixi egotza eta zizien hartu, baina eskatutza, eta kosmelai, no? Nire biztot dut bera pentsa da gatxa betorrirako la pelotie. Hori da, Kosme joan da, naiz eta Julenek pilota eskatu, eta partiako sarrena, osea, urdinak, zarro dia. 84koa Anton Gandiaga, 83koa Iñaki Ballo, eta 86 eta 87koa Kosme eta Julen. Bai, handa guzti, bueno, dana gaztia dira, ezta? Bat duguz 22 urte, eta besti duguz 23. Ongi erantzun Julen del Riok, Iñaki Ballo pilota horreta sartu, Kosme katzera, Anton Gandiaga bote askarrean erantzun. Kosmek 8tik, ongi, apurtu pilota, 8 eta 3. Kampora junda, bai. 7 eta 3. Bai, amendik ez da erretza ikusti barruno kampo jo badu, baina epaiek zehatza du, así que falta izin da. Pilota barruan zirudien, baina ez. Gaizki ikusi, barkatu ikusi entzulei, 7 eta 3 urdinak apurka hurbiltzen. Horra Iñaki Ballo, pilota moztu, Kosmen heldu, atzera. Anton Gandiagak ezin, 8 eta 3. Berriz ere Antonen akatsa. Bai, akatsa izin da hori. Konfiote junda pelota horreta, baina utzen da. Eta berriz ere gorriek pilota bizia. Bai. Horra Kosme pilota hartuz, sakerako prest. Ongi erantzun Antonek. Kosme paretaren ondoren erantzun. Iñaki Ballok atzera. Utzi Julen del Riok. Kosmek hartu pilota eta berriz ere orain bai Zabalera 4 eta 8 gorriak aurretik. Bai, ondo, ondo sartu da eskerurman da horre ditxula bota dau eta ez da izen erretza rebotietako, zoia, soltau ditza, Kosmek buena bota eskero baki besti zainongo dela eta tanto etxeko moduan da horren soltau ditza eta kanpora ditza. Ongi erantzun hor Julen del Riok eta orain Anton Gandiaga atzera. Kosmek 8tik atzera. Ongi, heldu Anton Gandiaga atzera, barruan. Julen del Riok, atzera berriz ere. Hormaren ondoren erantzun. Iñaki Ballo, Kosmek. Ongi, lautikan. Ongi sartu. Julen del Riok. Ezin pilota horri erantzun. 5 eta 8 gorriak aurretik. Bueno. Gorri zepe, urdinepe ez dugu ikusten dago partida hori, ikusten dago niko gatsa dala iroazti, baina euren dana moten da, eta, bueno, bentajei ez da ondixe, eta así que edo ze pasoleke. Kosme Agirre moztu nahi izan du pilota hori, txapa behitik 8 eta 6. Urdinak hurbiltzen. Gorriei aldeko jarri zaien partida, orain ez dutzen urdinak. Bai, tanto bire pantau dira. Eta, bueno, urdinak zer izo da bizago batze, txorrada barik eta bestie, onko moduan, tanto galdu dago. Iñaki Ballok sakea, Kosmek atzera erantzun, orain ziurtatu egin du pilota, ongi erantzun Antonek, paretaren ondoren erantzun Kosme Agirrek, Anton Gandiaga orain pilota atzera jaurtitzen, Kosme aire sartu, bipareta ongi iritsi da Ballo, orain pilota hartu duena Julen del Rio atzera, Anton Gandiaga kamarretik erantzun, Julen del Rio atzera, Antonek bote askarrean hartu nahi izan du, pilota hartu ez, 9 eta 6. Bai, ez da izen erretza, horre bote pronto niko zuzen eduki dugu, baina ez da izen erretza. Gero mototzan velozia derriok, bueno, ez da izaten pelota dana di gatxak.
9 eta 6 gogoratu 15 puntutako bi set izango ditugula senior mailako partida honetan. Orain pilota erantzuten Anton Gandiaga, Julen del Rio Aires, heldu nahi izan du Iñaki Bailok, hartu ez, 10 eta 6. Bai, del Rio eskumiaz oso berosi handixe motza eta ez da izaten erretzea. Atzela izi eskatutza, sartzeko mogun Anton Zain onda, baina, bueno, Bailok aukideu bera sartzeko hor da, igual tanto itxeko moduen igul, baina ez da izaten erretzea pelota horrek. Kosmek zazpitik, ongi moztu pilota, Iñaki Bailo iritsi ez, 11 eta 6 berriz ere gorriak ies egiten markagailuan. Bai, ja, berozia imoten pelotia eta pelotia berotzen hasi da, eta pelota horrekin berotzen bada, mina handuzeleik, Kosmeren sakea utzi egin du Iñaki Bailok, Anton Gandiagak erantzun atzetik, atzera, Kosmek botearen ondoren erantzun, baino pilota gora joan, 11 eta 7 gorriak aurretik. Ondo, pelota zona izan da, eskerron Matizier, erdi txula hor, arrimauta, pelota zona. Horra barkamena eskatzen Julen del Rio Kosmeri, eta bitartean Iñaki Bailo sakerako prest. Kosmek lautikan, moztu pilota, eta ez da iritsi. Iñaki Bailo, 12 eta 7. Ondo gota dago, dejada hori, ez da izen ondo gutateko moduen, nahiko behien sartu da pelota hori, ez da izaten erratza gero hortik jodai butati, baina, bueno, aukeratu dago dejadi butati, eta ondo gota dago, da besti korrik egunde, baina alperriko. Frontoi luzea, dejada bikaina, iritsi ez da egin Iñaki Bailo, eta 12. tantoa gorrientzat. Iñaki Bailok atzera. Ongi erantzun Julen del Rio atzelariak, Zabalegi, tantoa 8. urdinentzat, 12-8. Zenbat zabaldu den pilota hori Felix, eta zuzenean kanpora. Bai, esker horma ikutu eskero, horre botatzen da moduen, esker hormi ikutu da momentu, haien velozia ondizien monena, kanpora duen. Inoz batzuetan, suabe botatzen badezut, esker horma ikutu, igual jauzileik bitxartien barrun, baina holako velozia diaz da esker hormi ikutzen badu, ja badizu kanpora duena. Eta arain urdinek, gorrien pilotarekin jarraitza erabaki dute, Bai, urdin edure gata du bestien peloti, Gustorua da bizo, Gustorua, bueno, pelota horraz urdine tranquila Antome, atzera erratza botatzen da, eta besti be Gustorua, eta bueno, laure Gustora badaz pelota horraz augatzen, jarraitzu dizela, baina nik usten dut gorriz egizia konbeniakoela urdine baino. Hor, Julen del Rio ez da iritsi pilota horretara, 9. tantoa egin dute urdinek, 12 eta 9. Orain Anton Gandiagak atzera, Julen del Rio kamaikatik, erantzun, pilota moztuz. Del Rio David eskumiaz, velozia ondizia, baina nik usten dut, alturista bera topetan, neko behin joten dut, pizka goratxua jo bileuke, behin joten da hori peloti, jaikizia ondizien dizen, zer da, beri joten. Ongi, Anton Gandiaga, bipareta Kosmek, kanpora 10 eta 12 urdinentzat, tantoa 12-10, gorriak aurretik. Bueno, ikusi ez da, gustora da bize, urdine da bize, ondo gustora da bize pelota horraz. Mota izan da partidua maitxuta egola, eta hona 12 jamar. Haien gustora, eta gu ikusten ari garen ikuskizunarekin ere, gustora. Bai. Hona, ja ikusten da, beste maila bat da, ja veteranu hauek eta beste kategorizia dugula. Eta lehen aipatu bezala, pilota ez dute asko altzatzen, labur jokatzen ari dira, velozidade handia ematen ari zaie pilotari, eta horra Kosmek erantzun, Anton Gandiagak atzera, ongi Julen del Rio kamaikatik, atzera,
ongi zabalean, erantzun Anton Gandiagak, Kosme Agirrek zazpian hartu pilota eta atzera jaurti, Anton Gandiagak pilota hartu, esker horman jo eta erantzun, Kosme Agirrek lautik atzera, zuzenean atzeko paretera, eta hor Iñaki Bailoren pilotara da Zabalegi 13 eta 10. Bai, nahiko goixen hartu dugu rebote hori rebotietako eta solta dutza. Horrek askotan baizetan da, frontiza bota eta suabetsua barrure bizkate bosta tanto jokatzeko. 13 eta 10. Bai, 13 eta 10. Claro, eske pentsetan ona 15 dela, o 13, barkatu. Ongi atzera Iñaki Bailok, Kosmek erantzun, pilota moztuz, Iñaki Bailok berriz ere atzera, esker hormara, Kosme jo, ongi erantzun, eta hor Anton Gandiagaren pilota ez da otarrean sartu, 14-10, azken tantoaren falta, gorriak. Bai, pena izan da, Baina, bueno, Eurepe ikusten dago nire bizkate bestik urratu dide, bizkate ugorri epe, bizkate gaitxua epini dago Eurepe, beste velozia epini dago. Anton Gandiagak atzera, Kosmek erantzun, berriz ere Anton Gandiagak gora joan da, baino barruan izan da, Kosmek erantzun, Anton Gandiagak zazpitik atzera, ongi Del Riok, atzera zuzenean, atzeko paretera, eta hor Iñaki Bailok ezin izan du pilotari erantzun, 15 tantuko lehen zeta gorrientzat, 15 eta 10. Bai, ikusi usta, Del Riok oinebe goratxua jodagunin eskumiaz, zerako velozia emototzan, da ez da erratza pelota horiek ipintxi, Eta azei pilotakadak ikusi ditugun gaurko lehen set honetan, pilota laburrak, velozidade handia, eta ikuskizuna bintzat polita. Bai, ja ikusten da, beste... 15 eta 10 azkenean Kosme eta Julen nagusitu dira, baina... Bai, ja, bueno, ja, kosta eta bizka gitxua, ez da, emote izan da lehengune jungo zile, eta azkenean kosta eta izan da, azkeneko tantu, euren era torriako eta... Baina, bueno, peloti ja neko bizizia pantau da, eta Derriok pelota horraz abiadura handuzio motza, eta gero Kosmepe sakiaz azmetzen badau rebotea atalaik, eta, bueno, eure gustora da bize. Bueno, bestipe pelota berdinaz jarraitzu daue, eta, bueno, azkenin gorri xepa atadu garaipena. Eta final erdietako emaitzak ikusita, Juan Luk pasatako papelen artean hauek zeuden, final erdietako kinilako emaitzak, orain arte ez gara hartu. Kosme eta Del Rio nagusitu ziren 15 punturekin, Bailo eta Anton bigarren 12 puntu, eta hirugarren puntuan Antxon eta Alberro eta Iriondo eta Maja 14 punturekin. Bueno, niku kompetidu izen da, 15, 12, 10ko bi, bueno. Eta gero Iruseiko, bai. Nahiko kompetitua izan zen final erdietako kiniela, eta jada bigarren zetarekin hasi gara, tanto luzea, orain Anton Gandiagak atzera, gora baino barruan, Kosmek lautikan, barruan, bat eta utz gorriak aurretik. Impresionante, ez da erratza hori botati, ze pelotik gana torriako rebota hori, eta Zabaleku botado perfecto. Atzeko horman jo, eta Kosmek lautikan. Bai, oso asko urten da pelota hori, ja bizitzute da, pelota bardinaz da bize. Eta, ja, izi buruz ganetik pasatutza pelota rebote hori, eta izi buruz ganetik pasatik, Zabaleku bota rebote hori, eta tanto. Kosmek atzera, ongi erantzun Anton Gandiagak, Kosmek lautikan bi pareta, barruan bi eta utz. Pelota horraz jarraitzen badaue urdinek, atatzen badaue, ez dut ikusten, nik usten dut gorrizei gizia konbeniakoela eta ikusten da, ezta.
Kosme Ganaurien hartu dagoen pelota bi, bisik perfecto, rematu du. Konfiantza hartu Kosmek, eta horra, sakean, ongi Iñaki Baiok atzera, pilota atera paretetik, zeitikan, ongi Iñaki Baiok, atzera Julen Del Riok, ongi erantzun, barruan dio epaileak, Bai. eta utz. Bai, zera, Antonen Pepetzao kanpora duela, esan indau, kanpora, eta azkanian jodagunen behian esan dau barrun. Baina, nori behar muten izan dau kanpora zoila, baina azkanian barruan jodau. Hiru eta utz aurre hartu duten gorriek. Gorriz Kosme Agirre eta Julen Del Rio, Urdinez aldiz, Iñaki Ballo, Noaindarra eta Anton Gandiaga Bizkaitarra. Kosme Agirren sakea erantzun Iñaki Ballok, ongi hartu airez Julen Del Riok, atzera Anton Gandiagak, otarrean hartu, atzera jarti, barruan sartu pilota, Julen Del Riok ongi erantzun, eta orain ongi erantzun duena Iñaki Ballo, baino pilota horretara Julen Del Rio iritsi, eta Anton Gandiagak erraz zirudien pilota huts eta lau huts gorriak aurretik. Horraz pelotiaz aldatez padau tantu galdute aldatez padau Urdinek, horraz peloti horraz gorriziek askoz bakeixia di. Kosme Agirre sakean prest, ongi erantzun Iñaki Ballok, Kosme Kairez hartu pilota, Iñaki Ballok erantzun, Kosme Agirrek eskura dauka pilota hori, karrean hartu, ongi moztu baino iritsi. Iñaki Ballo, Julen Del Riok erantzun, atzera. Esker hormean eta zazpitikan erantzun nahi izan du Iñaki Ballok, eta 5. tantoa, 5 gorrientzat, 5 eta huts. Bai. Del Riok eskumia zartzen da magotxin abiadura itzela motoza pelotia da. Gero rebotin niko ondo urtetza, baina askotan juten ari belozia emo eta rebotien da, etxuzu fondazu jo eta utze. Kosme Agirreren sakea, luze lehenengo tantoa Urdinentzat, eta orain ikusiko dugu, pilota aldatzen duten. Iñaki Ballo ez da hartu. Ez da, ez dugu itxurek, Iñaki Ballok bigarren sakea espero zuen, eta ez dute pilota aldatuko. Ez da pelota aldatu, nik aldatuko nagoan. Beste pelota atako nagoan, ze gorri xiego oso guztora da bize. Kosme Agirre bi pareta, ongi moztu pilota, Iñaki Ballo ez da ireitsi, 6-1. Bai. Kostaua bota dau, da, bueno, hain perfecto bota daulako, baina zautena kontakantxain estu izeneran, orduan bizkora juten da zara eta tanto. Pilota aldatzeko aukera ez dute baliatu Urdinek, eta horra Julen Del Rio 10-etik erantzunaz. Hori bai. Arai barruan hartu duela zirundien Antonek, baina azken... Bueno, hon ikusi duzu, goitxi bera bota dagoen Del Rio, pixkat altura gehiago zemotza, eta amenatzien, justu-guztuen sartu dago. Aile gauin da, baina txarto. 7. tantoa egin dute Kosme eta Julenek, eta oraingoz partidarik abantaila handiena izan duena, 7-1. Bai. Anton Gandiagak erantzun barruan, Julen Del Rioak 11-tik, atzera barruan erantzun, Anton Gandiagak atzera, Kosme Agirre 6-tik, bi pareta, bera 7-2. Konfiantza hondik indabil Kosme, ze hori ez da ize pelota kostado botateko, baina konfiantza ondizia, ze bentaji baduk eta pixkate, joko alegre esaten da nahi leke, baina horre gauzok, gero askotan bihar izaten di azkenengo tramun bentaja hori manteniz euskero ondo, baina urratzen badi, gero urduriz da. Eta orain pilota aldatuko dutela Urdinek, horra
pilota lastandu nahian Julen del Rio. Eta orain bai, Iñaki Bailok aldatu dula pilota. 7-2 goratu, 15 puntuko bigarren zeta lehenengoa gorrientzat. Bueno, oxia, ez da, guzuzu, ja aldatu da pelota bentzet, eta, bueno, hone, jogatu, mira, pelota barrizia haue, moteltxu haue, ia, zepazten dan. Anton del Rio katzera, ongi erantzun Julen del Riok, Iñaki Bailok pilota moztu, Kosme Agirrek hartu, Zabalera oso ongi. Erantzun dio pilota horri 8-2, berriz ere pilota aldaketa. Bai, zatzut, Kosme ikusten oso konfiaute, ez da? Eta konfiaute hone pelotari bate, bueno, gauza ondo urteten dabil, da botaten dabil Zabalekuk eta Ormabikuk eta Kostauk eta dana ondo urtetzez. Kosmeren sakea erantzun Iñaki Bailok, Kosmek 7tik orain erantzun. Anton Gandiagak 8tik atzera, ongi hartu Julen del Riok, berriz ere atzera 10tik, Anton Gandiagak hartu pilota eta atzera jaurti. Hormean jo ondoren Kosme Agirrek erantzun nahi, pilota ez du hartu 8-3. Tantoa urdinentzat. Bai, bueno. Baina, ikusi bidago, eune pelotia zaprobetxau bidago, utze gimarik eta eutzi bagarri, bestik bizkaten redeten dino, zepazten dan. Berriz ere pilota aldaketa iruditu zait, urdinen partetik, Kosme Agirrek pilota moztu nahi izan du 8-4. Bai, oso txarto bota dugu, kostaba, behan idei zera izan, barruret dejadi botati, baina azkenean toldora bota dugu. 8-4, gorriak aurretik, eta orain sakean, Iñaki Bailok, Kosme Agirre, bi pareta, oso ongi. Aurreko txarto urtetza, baina hau bota dugu, perfecto bota dugu. 9-4. Pilota aldaketa berriz ere. Bai, eure peloti, bai. Gorrie pelota bizia. Bizia ataten dago eta, bueno. Kosme Agirre. Utzi egin du Iñaki Bailok eta Anton Gandiagak erantzun. 10tik aire sartu Julen del Riok, bipareta, kanpora, 9-5, bipareta zaila. Bai, baki botaten, da niko behin joda, baina hemen hau frontize joten honi beti zabaltzen da bizkara gaitxua eta ez da izten erratza barrun sartzi, Ormabiku, hemen bota eskero bizkat ondo erratza tanto da, esaten modun kontrakantxa hain ez du izenenan, Iñaki Bailoren sakea ongi erantzun Kosme Agirrek, oraingoan Iñaki iritsi da, Julen del Riok Orman jauzi egin eta erantzun dio pilota horri, Anton Gandiagak ongi erantzun, Kosme Agirreren bi pareta, bi kaina, 10-5. Jolin, perfecto bota dugu, eta ez da izten erratza, ze pelota barrixaz da ez da izten hain erratza eta kostau botati, baina bota dugu, perfecto, dabil alegre dabil jogatzen, Jo beste dut dana botatxule, kostaue barrure, kostaue kanpora, o zera, Ormabiku, kanpora, Zabaleku eskumiaz, barrure, Ormabiku... Gaur dena. Daneteko beste dut bota daula. Gaur loteria jokatuz gero Kosmek, jokatu? Ondo, bai, bueno, utzotza pare bato, kanpora, txarto, baina, bueno, baina, bai, joko alegre izan da. Anton Gandiagaren pilotaka da kanpora, 11 eta 5, 15 hurbilago, gorriak. Bai, gustora da bize jogatzen da, pareja oso kompetitibo itzen dago eta... Anton Gandiagak erantzun, Julen del Riok 11 eta erditik erantzun. Pilota atera egiten dio, baino ongi erantzun du. Hor, Iñaki Bailok, Anton barkatu Julen del Riok pilota hartu ez, eta 6. tantoa urdinentzat, 11-6 eta pilota aldaketa. Bai,
urdinek eure pelotiaz jarraitzu bidau eta ia tanto batzu itxen dauen, Sakik entzen montzaz, bailok estabile Sakik entzen, azkenengo Sakik prestotan azartu zela Kosmek. Pare bat tanto egingo alukete orain urdinek, partida berdinduko lukete pixkat. Bai. Iñaki Baiok zabalera. Bai, kanpora. Urdinek ez dute pare bat tanto jarraian. Jarraian, ez du etxe, peloti eske sake bat ez dutak endu. Nik uste dut azkenengo pelota hori eta daunetik, ez dakite sake bat kendu dauen. Eta sake kendu ezik, hoxe pasten da, beti korrika batera eta bestera. 12-6, 15 urbiago. Kosme eta Julen, Kosmek egin du sakea, ongi erantzun Iñaki Baiok, Julen del Rio katzera, Julenek utzi, Anton iritsi ez, eta Mairuz 6. Ikusi ez usta, pelota horraz eskomia hartu dagoenien, lehen iku behin joten egon da, baina oain pizkat altura gitxua motzanein, botzan velozidadiaz koloka beste izan. Kosmenen sakea, Iñaki sartu ez, Antonek erantzun, Kosmek, hanka, paretean, jauzi eginez hartu nahi izan du pilota, hartu ez, 13-7. Ia, ontxe, eure pelotak egingo gala pare bat, hiru bat tanto, bizkan nervioso pantako bestipe, beste partidu bat ikusiko dugu, baina azkeni bardina eta daue. Sakea, Kosmek airez, paretea onjo eta ongi erantzu Iñaki, Kosmek pilota hartu, bi pareta oso ongi egin du. Izan ere, eskerretara joan da hormaruntz Iñaki Bailo, baino pilota gehiagik zabaldu, eta 13-8. Bai. Engainatu ongi, engainatu. Bai, ondo botado, baina engainatu eta baina kanpora uten dago. Aurreko frontixen nahiko alto jo dau, eta hori etxikapura junda. Iñaki Bailoren sakea, Kosmek pilota utzi, eta Iñaki iritsi bai, baino hartu ez, 14-8, azken sakea egingo du, gaurkoan Kosme Agirrek. Hor, Iñaki korri ongi egin du. Bai, erretza llego da, baina nik usten dut hori bino, tranquila, jumizan pelotiana, hain erretza ikusi dau, eta junda sartute segidu motatea aurrea, nik beste dut hane pauso bat emonda botateko mogunek bideola. Kosmeren sakea Anton erantzun, eta orain Julen eta Kosme elkar ulertu ez, eta 9-14. Gorriak aurretik. Iñaki Bailo sakerako prest. Kosme Agirre ez da sartu. Eta Julen del Riok atzetik. Eta amaitu da hor Iñaki Bailo otarrarekin ikutu omen du pelota epailaren ustez. Ba, ikututza. Eta azkenean 15 eta 9 irabazi dute gorriek, eta orain sari banaketarekin hasiko gara laizter, baino berehala Juanlu gaurko bikote azken irabazlearekin elkarrizketa egingo dio, eta hortxe ditugu Kosme Agirre eta Julen del Rio gure Juanlu lankidearekin. Juanlu, zurea da hitza.
Agur, Feliz. Bueno, agur. Agur, eki. Berehala sariatzen dugu konklusi sortitu zarena bezalez. Ez, urbildu zarena bezalez. Eskerrik asko eta gozatu tituluaz. Hauek izan dira garaileen hitzak hemen Mutrikuko txapelketako txapeldunen berbak. Eskerrik asko Juanlu eta Xisterako sailkapenari begira den orain, Julen del Rio sailkapeneko lehen postuan zegoen, beste 5 puntu berarentzat eta 50 punturekin, eta orain Anton Gandiagak 3 puntu gehiagorekin, 40